behin horrelako eraikin badagonetik, zaila da, imaginatzea, ez da? Ja, hemengo kultur paisaiaren parte da, ez bakarrik arkitektonikoki paisaiarena, baizik kulturarena ere bai, eta noski, leku referentziala da. Gaur hemen kantatzea ere, beti da okazio berezi bat adibidez, ez da? Eta beti da plaza berezi bat. Lehenago ere kantatu izan dut gehiagotan, eta ekitaldi berezietan, eta haunditasun aura bat dauka, eta gero simbolismo bat. Ez da, ni kantu bat idatzi nuen Zarra Zara Bilbo izenekoa, eta aipatzen dut lehen euskalduna, gaur palazioa, ez da? Eta historia bat dauka, leku honek, langileen historia, eta niri horren oihartzunak ere ematen dizkit. Bueno, ni ez naiz bizkaitarra eta beraz ez daukatain eskura, ez da? Baina zalantzari gabe, zenbat eta kulturgune gehiago egon, denentzat hobeto, ez da? Kulturak dituen erakusleio guztiak dira ongi etorriak. Ni personalki nahiko nuke euskararentzat plaza handiago bat izatea hau, ez da? Eta honek ematen dion haunditasuna eta aura hori, ez da, gure hizkuntza zaharrari eta txikiari ere iristea. Eta, bueno, dena da ongi etorria zalantzari gabe. Bueno, zorionak euskalduna, benetan, bihotz-bihotzez, eta jarraitu ezazula urte askotan kulturaren plaza izaten, eta euskararen leiho bat ere bai noski, eta emozioak sortzen, eta kulturari zentralidadea ematen.